Kaixo, bideo honetan adimen artifizialarekin sortutako bi eduki digital aurkeztuko dizkizuet. Eta personalizatuak izango dira. Alde batetik, ikaslearen mailaren araberako personalizazioa eta bestalde batetik, gustuen araberako personalizazioa egingo dut. Jarraituko dudan eskema ondorengoa da. Beste irakasleren batek ere jarraitu dezake eskema hau nahi izanez gero. Abiapuntua aurretik sortutako eduki digital bada. Bia jardueran aurkezpen bat sortu nuen lan jazarpenari buruzkoa, Canva bidez. Oraingo honetan egingo duguna da, sortutako aurkezpen horretatik abiatuta, galdetegi bat sortuko dugu Kajuta erabiliz eta bertako adimen artifiziala erabiliz. Behin galdetegi hori sortuta daukagula, ikasleari adieraziko diogu egiteko, bai? Eta honekin ikusiko duguna da, ikasle horrek ze ezagutza daukan eduki hoiei buruz, bai? Inolako azalpenik ez diegu eman orain arte eduki hauen inguruan, lan jazarpenaren inguruan, eta aurre ebaluazio bat edo egingo genuke Kajutarekin. Ondoren, behin Kajuta aztertu eta emaitzak aztertu ondoren, jakingo dugu ze maila daukan ikasle bakoitzak. Beraz, mailaren araberako ezagutzak identifikatuta, erritmo desberdinetan lan egiteko jarduerak proposatuko ditugu. Eta bi taldetan banatuko ditugu ikasleak, bi erritmotan. Batzuk, edukiak oso ongi ulertzen dituztenez, aurre ezagutza handia dutenez edukien gainean, joango dira zuzenean jarduera orokorra egitera. Eta beste batzuk, errepasorako bideo bat ikusiko dute. Bideo hau, Edpuzzlen dago, eta hemen ere eduki digital propio bat sortuko dugu, gero azalduko dizuedan bezala, eta hor, Edpuzzleko bideo horrek galderak izango ditu, galdera batzuk jadani badaude beste batzuk prestatuko ditugu berariaz, galdetegiaren erantzunaren arabera. Eta, ataza hau, laburra izaten saiatuko gara, ikasleak entretenituta egoteko, eta nahi aldiz errepikatu dezakete edukiak ondo barneratu arte. Behin, edukiak ongi barneratuta dituztenean, galdera orokorrera bideratuko ditugu B taldeko ikasle hauek ere. Galdera orokorra pertsonalizatu egingo dugu baita ere. Lehen mailaren arabera pertsonalizatu dugu, baina orain gustuen araberako interes taldeak sortuko ditugu. Eta galdera hauxe izango da. Eskatuko zaie, Perplexitin albistea topatzeko lan jazarpenaren inguruko albistea. Eta bi aukera emango dizkiegu topatu dezakete albistea mobinaren inguruko lan jazarpenaren inguruan edo sexu jazarpenaren inguruan. Hor, galdetuko dugu aldez aurretik ikasleari galdetuko diogu zer den gehien interesatzen zaiona, eta horri buruzko lan jazarpena aukeratu dezala eta albistea topatu behar du. Horri buruzko albistea topatu behar du. Behin albistea topatuta, Perplexitin eskatuko diogu ikasleari izatea kasu erreal bat, eta kasu erreal hori aztertu egin behar dute. Kasu erreal hori aztertzeko, Perplexitin aurkezpen bat sortzeko esango dio. Eta bukatzeko, berriz ere, aurre ebaluaziorako erabili dugun
galdetegia kajuten sortu duguna betetzeko eskatuko diogu ikasleari. Honela ikusiko dugu ikasle horren evoluzioa, bai? Ea eduki horiek benetan barneratu dituen edo lanketan jarraitu behar dugu. Goazen eskema hau jarraituz pausoak ematera eta baliabide digitalak sortzera. Lehenengo kajuta erabiliko dugu. Orduan, hemen irekita daukagu kajuta, bai? Eta nola sortuko dugu, hemen ikusten duzuenez, ja sortuta daukat, baina erakutsiko dio beste irakasle bati nola sortzen den kajut bat. Aurrez daukagun bi ariketako aurkezpenarekin, bai? Crear, kajut, eta hemen PDF-a igotzeko aukera ematen digu. Aurkezpena PowerPoint-ean geneukan, baina PDF bihurtu dugu kajutera igo ahal izateko. Aukeratzen dugu, igo dokumentua, eta ikusten dezuenez, hementxe daukagu, prest, sortuta geneukan materiala, PDF-a. Eta hemen, esaten diogu, galderak ateratzeko PDF hontatiken, eta hizkuntza kasu honetan gaztelera erabiliko dugu, eta ari zaizkigu ja proposatzen, kajuta ari zaigu proposatzen galderak. Bai? Hementxe. Aztertuko ditugu, behar diren aldaketak egin, eta gustatzen baldin bazaigu, kasu honetan, gustatu zaigu, okeia emango diogu. Listo. Ez ditugu galdera berriak sartu, baina aurrera egingo dugu, berak proposatutakoarekin, eta gorde egingo dugu. Hementxe daukagu, prest, ikusi genezake jolasa, aurrez. Eta gordetzeko eskatuko diogu. Eta sortuta daukagu kajuta, bai? Behin kajuta sortuta, esan bezala, kajuta erabiliko dugu, bai? Ikasleak kajutitekin sartuko dira eta guk irakasle modura playri emango genioke, bai? Orduan, zati hau eginda daukagu. Kajuta eta gero mailaren arabera sailkatuko ditugu ikasleak eta hainbat ikaslek errepasorako bideoa egin beharko dute. Bideo hori Edpuzzlen jarriko zaie. Eta bideo hori izango da sortuko dugun edo aurrez prestatuko dugun eduki digital bat. Edpuzzlen, kontu barruan sartu barra daukagu, eta bilatuko dugu acoso laboral jarri, eta bilatzailean ze bideo proposatzen dizkigu, bai? Lupari emango genioke. Bilaketa hau aurrez eginda daukat, eta hemen ja gordeta daukat my contentsen, aukeratuta daukat ja ze bideo iruditzen zaidan egokia ikasleekin lantzeko. Hauxe bera, bai? Orduan aukeratuko genuke bideoa, eta ikusten duzuenez ja galdera batzuk ja txertatuta ditu. Baina guri interesatzen zaizkigu hasierako galdetegiko galdera pare bat sartzea, edo behintzat zer egin behar duten bideo honekin adieraztea. Orduan, emango diogu editi, eta galdera bat sartzeko esango diogu, eta da nota bat, hasiera. Bai? Esaten diogu, bideo ikusi, azalpena. Ikusi eta galderak erantzun. Bai? Gorde, eta prest daukagu bideoa, hemen nahi adina galdera sartu ditzazkegu, eta finish. Hau izango bideoa prest daukagu ikasle horiekin partekatzeko, bai? Gure klasera gonbidatuko beharko genituzke ikasleak, eta bideo hau egin beharko lukete, bai? Lehenengo galdera erantzun arte ezin da aurrera joan. Honekin zer lortzen dugu? Ikasleak errepaso on bat egitea edukien inguruan, bai? Lehen aipatu dugun bezala, sartu behar ez nuen lekuan. Urrengo pausoa izango litzateke, hemen neuken, Urrengo pausoa litzateke, behin errepasoa eginda daukatela,
ariketa orokorra egitea. Baina hemen ere personalizatuta. Aukeratuko dute, edo mubinari buruzko albiste topatu, edo lan jazarpenaren bainan sexu jazarpenaren inguruan. Eta horretarako, joango gara, perplexitira, eta hemen ikasleak egingo du bilaketa. Eta adieraziko du. Aukeratu baldin badute mobinari buruzko albistea. Eta albiste xorta bat agertuko zaie, eta aukeratu ahal izango duten horietako bat, bai? Iturriak ikusiko ditugu, eta hemen ikasleek aukeratu beharko lukete albiste bat, bai? Jada sortu ditugu bai Edpuzzlen eta bai Kahoot-en bi eduki digital, beraz, eduki digital hau ez du sortuko, baina ikasleek egingo dutena da hemendik aukeratu albistea, eta eskatuko dio Perplexity-ri eduki horrekin sortzeko aurkezpen bat, bai? PowerPoint bat, bai? Eta berdin jokatuko dugu bigarren taldearekin. Kasu honetan, mobinari buruzko albistea ez, baino sexu jazarpenari buruzko, barkatu. Zer gertatu da? Bueno, hori da, barkatu. Sexu jazarpenari buruzko albistea. Eta hemen berriz, erregistratu inbarko nintzateke, bai, atera egin dalako. Bai, orduan, albiste proposamen bat egingo likuke Perplexity-k, iturria begiratuko nituzke, iturri fidagarriak direla konprobatu, eta albiste erreal bat hartu, eta ondoren Perplexity-rekin sortuko genuke aurkezpen bat. Bai? Eta honekin, osatuko genuke galdera orokor personalizatuaren ataza. Eta bukatzeko eta ziurtatzeko ikasleak edukiak ongi ulertu dituela, prozesu hau egin ondoren, hasierako Kahoot galdetegia pasatuko zaie eta begiratuko ditugu emaitzak. Eta hauxe da, proposatzen duguna eta beste irakasle bati ere baliagarri izatea espero dugu. Eskerrik asko.